Azteko eskerrak emon gura deutzedaz Iñaki Egitegiri, musika bulegoko proiektuen arduradunari, baita programa barri hau gaur aurkezteko aukera emon dozkuen guztiei be, eta hor daukagu baita San Agustineko Esti Susperregi, beraz, eskerrik asko Esti zuri be bai gaur hemen egoteagatik. Durangorentzat balio simboliko handia daukan leku batean gagoz, Plateruenan. Urtetan zehar Plateruena erreferente izan da euskal musika eta kulturarentzat. Espazio hau gure udalerriko memoria kolektiboaren parte da, eta Durangok sorkuntzarekin, euskararekin eta kulturarekin daukan konpromisoa irudikatzen dau. Por eso hemos querido presentar aquí Música Bian, porque representa perfectamente la dirección en la que queremos avanzar. Música Bian, además de ser un programa muy interesante para el sector musical, es uno de los motivos por los cuales el proyecto que iniciamos como Plateruena Música Terpea ha evolucionado y ha crecido hacia un proyecto más ambicioso, que hoy llamamos Durango Música Terpea. No hablamos únicamente de un cambio de nombre, hablamos de una nueva manera de entender este proyecto. Hasta ahora, Plateruena ha sido en Durango el edificio de referencia en el ámbito musical. A partir de ahora abrimos más el foco, porque queremos que Durango Música Terpea sea un proyecto que abarque todo el municipio. Un proyecto que conecte a personas creadoras, agentes culturales, instituciones, empresas y oportunidades para consolidar a Durango como un verdadero ecosistema musical y cultural. Plateruena proiektu honen bihotza izaten jarraituko dau, baina bere irismena Plateruena erekinaren hormetatik haratago joango da Durango osora zabalduz. Askotan entzun gaituzue urtez urte Durango azokaren asteburuan euskal kulturaren hiriburua bihurtzen dala, eta guk hiriburutza hori urte osora zabaldu gura dugula. Ba hemen daukagu hori lortzeko proiekturik onena. Durango urte osoan musika eta kultura bizitzen diran udalerria izatea da gure asmoa. Talenturako aukerak emoten dauzan udalerria, sortzen, barritzen eta ekiten dabenei laguntzen deutzena, eta euskal kulturaren eta musikaren erreferente gisa sendotzen jarraitzen dauena. Bide horretan aurrera jarraituko dugu. Plateruena barritzeko proiektua idazteko lizitazioak aurrera jarraitzen dau eta espero dugu eraberritze lanak 2027an gauzatzea. Pero mientras ese edificio toma forma, queremos empezar a construir desde hoy el proyecto que le dará sentido. Y ahí encaja perfectamente Música Bian. Este programa refleja la filosofía de Durango Música Terpea: apoyar el talento, acompañar a las personas emprendedoras, ofrecer herramientas para profesionalizar proyectos musicales y fortalecer el ecosistema musical de Euskal Herria. Un ecosistema clave de las industrias culturales y creativas, ya que genera empleo, impulsa la innovación tecnológica, ayuda a reforzar nuestra identidad cultural y activa también la economía local. Musika bulegoari eskerrak emon gura deutzedaz bereziki ekimen hau garatzeko Durangon jarritako konfiantza guztiagatik. Gainera, lehenengo edizio honek berariazko deialdi bat izango dau gure udalerriko proiektu bat hautatzeko, eta Durangoko sortzaileei aukera emongo deutze hemen beren ekimenak garatzeko eta ekosistema barri honetan parte hartzeko. Ziur gagoz, kulturaren etorkizuna alkarlanetik erekitzen dala. Horregatik jarraituko dugu lanean musika bulegoarekin, kultur sektorearekin eta kulturan inbertitzea Durangoko etorkizunean inbertitzea dala uste daben pertsona guztiekin. Hoy presentamos un programa de emprendimiento musical, pero sobre todo presentamos una forma de entender el futuro de Durango. Un futuro en el que Durango Música Terpea será mucho más que un edificio, será una red de oportunidades, un espacio abierto a la creación, un punto de encuentro para el talento y un proyecto compartido que reforzará la posición de Durango como uno de los grandes referentes del ámbito de la música y la cultura vasca. Eskerrik asko, beraz guztioi, eta orain Iñaki Egitegiri pasatuko diot hitza, berak azalduko baitigu proiektuaren zehaztasun guztiak. Iñaki naiz, musika bulegoko proiektu eta zerbitzuen koordinatzailea. Eskerrak Mireia zure hitzengatik, nolabait Musika Bian programako kontekstu gisa, azalpen guztia hauek emateagatik. Nola ez, eskerrik asko Durangoko udalari, hasieratik erakutsi dezuen borondate horri esker gaudelako gaur hemen Musika Bian programa hau aurkezten.
Eskerrik asko nola ez Eusko Jaurlaritzare, programa honen babesle delako ere bai, eta Agustinak zentroari, eskerrik asko gaur ere hemen egoteagatik, bai aipatu nahi nuke, musika bulegoa eta Agustinak zentroen arteko hitzarmen marko baten baitan sortu den lankidetza izan dela, eta Agustinak zentroa Errenteriako, Oarsoaldeko garapen agentziaren proiektu estrategikoa dela. Baina nabarmendu nahi nuke, lankidetza honi esker hemen gaudela eta nolabait lurralde ezberdinetako eragile ezberdinak egotearen balioa hor dagoela, nolabait sare horrek ematen digula hemen gaur izateko aukera hau, eta programak berak irabazten duela, formakuntza programa honek irabazten duela sare honi esker, bereziki musika bulegoan hain errotua daukagun musika sektoreko profesionalen profesionalizazio maila areagotzeko saiakera horretan, ez? Utzi dazue 2 urte atzera juten, 2024 urtera, orduan kulturaren euskal behatokiak eta musika bulegoak egindako azterlan sakon baten ondoren, zenbait informazio baliagarri atera genuen, nolabait musika sektoreko azterketa sakon bat egin zan orduan, eta zenbait informazio balio digu ondoren interpretazio bat egiteko eta hauen inguruan erabakiak hartzeko, ez? Bai utzi dazue zerrendatzen azkar batean azterlan horren ondoren sortu ziren erronka nagusiak, musika sektoreak adierazten dizkigun erronka nagusiak zitzun dira, ez? Hor dago kualifikazioaren inguruko gaia, nolabait sektoreko osatzen duen profesional eta langileen kualifikazioaren maila areagotzeko saiakera edo erronka, egonkortasuna, nola ez, langile eta profesional egonkortasuna bermatzearen erronka, diru sarrerak edo negozio volumenaren igoera noski, digitalizazioaren erronka, ez, bereziki gaur egun adimen artifizialaren inguruan dagoen zurrunbilo horretan, digitalizazioa bada erronka potentea, jasangarritasunaren gaia, berdintasuna noski, eta azkenik lehiakortasunaren areagotzea, ez? Sektorea osatzen duten eragile horien lehiakortasuna areagotzea. Nolabait erronka guzti hauen laburpen gisa, erronka nagusia azkenean da musika sektorea bera indartzea, ez? Nolabait azterlan horrek hori izan zen nolabait musika abianen hasia. Hasia esan nahi dut, orduan egin genuen hausnarketa horri esker, nolabait identifikatu genuen musika bulegotik, sektoreko industria geruza hori loditzeko nolabaiteko proiektu bat landu behar genuela, ez? Eta orain hemen gaude, 2 urte geroago, erein genuen hasi horren usta edo ikusten. Musika abian, musikaren esparruan ekintzailetza bultzatzen duen prestakuntza programa da, hori da definizioa, bai? Nolabait, proiektu bat sendotzeko balio izango duen tresna izan nahi du, bai? Ideietatik, musikaren sektorean dauden ideia proiektu ezberdinak lurreratzeko balioko digun tresna izan nahi du. Zein da musika abianen helburua? Argi eta garbi musika esparruko ekintzailetza proiektu baten negozio plana bere osotasunean garatzea da, bai? Hasiera batetik, ideia den momentutik, bukaeraraino dauden pauso horien garapen horretan lagunduko duen programa nolabait. Marko teoriko batetik, errealidadera jaisten lagunduko duen programa izan nahi du. Horretarako, tresnak, teknika ezberdinak, metodologia ezberdinak eta ezagutza partekatuko dira. Nori dago zuzendua? Uste dugu 2 multzotan o 2 multzo direla modu natural batean programa hau jaso behar duten pertsonak. Alde batetik musikariak, bestetik ekintzaileak. Eta utzi dazue hitz mesedez definizio hau ematen, musikariak kasu honetan bere jarduera artistikoari loturiko proiektu profesional bat garatu eta egituratu nahi duten sortzaileak. Bezala definituko genituzke bai, eta bestetik ekintzaileak musikaren industriarekin loturiko proiektuak, negozio ideiak edo zerbitzu berriak bultzatu nahi duzten pertsonak. Nolabait, horiek dira modu naturalean programa honen jasotzaileak edo parte hartzaile naturalak, bai? Cambio al castellano para hablar un poco sobre la metodología, por un lado, y los contenidos del programa. Diría que hay 2 aspectos clave en la metodología del
Del programa, 1, la presencialidad, y 2, que el grupo es pequeño. Los proyectos seleccionados eran 4, entonces el hecho de ser un grupo pequeño y el hecho de que sea un programa formativo presencial da lugar a que la dinámica pueda ser muy activa, muy cercana, muy directa, ¿vale? Creo que esto caracteriza claramente al programa formativo. Y de alguna forma creo que cabe mencionar que hay 2 bloques significativos. Por un lado tendríamos 10 sesiones que durarán durante 10 semanas, en la que 10 expertos en la materia, en la industria musical, darán o impartirán diferentes temas relacionados obviamente con la industria musical. Y por otro lado, en un segundo bloque mencionaría que también existirá una mentoría, una persona mentora que de alguna forma hará un trabajo de acompañamiento, de consejo, de ayuda durante todo el proceso, desde el principio hasta el final. Son 2 caminos que van en paralelo, pero se complementan en todo momento. En relación a los contenidos, bueno, no quiero entrar mucho a la parte más técnica, pero sí quería mencionar que en el primero de las sesiones habrá una especie de una radiografía, una foto del sector que permitirá a los 4 proyectos pues tener una foto completa de lo que es el sector hoy en día, y enseguida entraremos en una metodología concreta llamada Lean Startup. Básicamente se trata de un método o de una idea que ha cobrado fuerza estos últimos 20-25 años, en la que a través de un MVP, o sea, un producto o servicio mínimo viable, permite que una organización pueda de alguna forma prototipar y testear dicho producto o servicio de manera que puedas obtener resultados rápidamente y volver a testear, ¿vale? Con esto evitamos grandes inversiones y mucho tiempo en el desarrollo de las ideas, y es un método ágil, sobre todo muy asociado al mundo del emprendizaje, ¿vale? También tocaremos temas relacionados al posicionamiento de marca, al branding, a la comunicación estratégica. Existirá también un módulo relacionado con la monetización, no solamente a través de la música en vivo, sino que hablaremos también de licencias, hablaremos de plataformas digitales de difusión, etcétera, ¿vale? Por supuesto, habrá un módulo relacionado y donde se hablará de los aspectos jurídicos y legales, en especial sobre propiedad intelectual, y una última mención a la internacionalización, ¿vale? Al final, cómo trabajar en un proyecto para que pueda funcionar más allá de las fronteras vascas. Deialdiari dagokionez, deialdi bikoitza izango da. Alde batetik Euskal Herri osora zuzenduriko deialdi orokor bat bideratu eta kudatuko du musika bulegoak. Deialdi honen bidez 3 proiektu hautatuko dira, eta bigarren deialdi batean honek Durangoko udala izango da bideratuko duena. Laugarren proiektu bat hautatuko da Durangoko herrikoa izango dena, bai? Osotora 4 proiektu izango ditugu. Deialdia orokorrak gaur abiatuko da, 2 hilabetetan zehar izango da indarrean, beraz okerez banago iraien 16 arte egongo da. Eta bigarren deialdiaren inguruko informazioa aurki argitaratu edo partekatuko dugu ere zuekin. Bai aipatu nahi nuen, baliabide aldetik 4 proiektuek 1.500 euroko diru laguntza bat izango dutela, bai, nolabait haien kostuei edo haien gastuei aurre egiteko, eta saioak urrian hasiko direla eta urte amaieraraino gauzatuko direla, bai, 10 astez. Hautaketa prozesuari dagokionez, epaimahai bat egongo da 4 proiektu hauek hautatzeko noski, eta epaimahai hauetako kideak Durangoko udaleko, Agustinak zentroko eta musika bulegoko kideak izango dira. Nire dagokionez aurkezpena hemen amaituko nuke, edozein duda, zalantza, galdera badaukazue, pozik erantzungo dizuet. Eskerrik asko. Plateruenari dagokionez, irekita dago, eta esango nuke ia inoiz baino biziago dagoela, hainbat eta hainbat ekitaldi, hainbat ekintza antolatu izan dira, atzeratu izan dana da obra bera. Eta musika bulegoarekin hasitako ibilbideak zerikusia dauka horrekin ere. Hau da, aurre proiektua egin gendun, lehenengoz eta behin egin gendun azterketa bat, sakona, ia zer behar zan, ikusi gendun musika sektorea zala nolabait, honen funtsa izan behar zuena, eta horregaz hasi ginen egiten eduki proiektua eta baita aurre proiektu bat, ze obra mota edo egin behar zen, hori da aurkeztu genuena. Horren ostean jarraitu izan dugu, nolabait elkarlanerako
bide lagunak edo topatzen, eta horretan musika bulegoarekin topo egin gendun, eta ikusi gendun guk hasiera batean pentsatzen gendun proiektuaz haratago zijoan proiektu bat zala, ez? Eta orduan obrarena zala, bigarren kontu bat, ez? Lehenengo eman behar geniola forma nolabait proiektuari berari bere osotasunean. Eta ikusten genduna zan, Plateruena garrantzitsua zala, baina ez dala bakarrik Plateruena, dala landako gunea, eta horbe lanketa bat egin dugu, lasterre aurkeztuko dugula, baita musika eskolan be hainbat hobekuntza egin dugu, eta orain ja auditorioa sarbide zuzena dauka, prestatu dugu bertan be gauzak egin alizateko, kanpokaldean ere auditorioa aire irekian eukiko dugu, hainbat eta hainbat gauza gauzatu dugu. Eta bai atzeratu duguna jakin behar gendulako benetan Plateruena nolakoa izan behar zan, izan da obra bera. Orduan, orain lizitatzen ari garena da eraikuntza proiektua, aurre proiektu hori egin genduna egokitu behar izan dugu apur bat, orain horrekin ja eraikuntza proiektua egingo dugu, eta obrak beti bai esan duguna izan da, obrak izan beharko direla azoka eta azokaren artean. Hau da, ezin duguna egin da Durangoko azoka bat oztopatu, ze Plateruenak garrantzia handia eukitzen dugu Durangoko azokan. Orduan, orain eraikuntza proiektua egingo dugu ja zehaztasun guztiekin, eta urrengo urtean, ze azokaren ostean hasi beharko dugu lanketa hori, urrengo urtean ja egingo dugu obrak. Baina hori, esandakoa, azkenean proiektuak beste dimentsio bat hartu dau, lehen Plateruenan bakarrik zentratzen ginen, eta orain beste gauza bat eta hitz egiten ari gara. Beste proiektu bada. Eta Plateruena horren parte da.